Badakizu zer diren hauek? Hauek Donostiako parketan laster landatuko diren zuaiskak dira. Eta zeinek bildu dituen? Donostiako Hazi Berria proiektuan parte hartzen duten ikastoletako ikasleek jaso dituzte. Ekimenean parte hartzen duten ikasleek haziak bildu eta ondoren putzuetako mintegi hauetan ereiten dituzte. Behin ernatu eta landatzeko tamaina hartzen dutenean, zuaiska hauek Donostiako ikasleek Donostiako udalaren laguntzarekin bertako gune ezberdinetan landatuko dira. Horrela, bertako haziak, bertako basoak berreskuratzen lagunduko dute.